keine Melodien, ich singe 1, 2, 3, 4. Ich singe keine Melodien, ich singe 1, 2, 3, 4. Ich singe keine Melodien, ich singe 1, 2, 3, 4. Ich singe keine Melodien, ich singe 1, 2, 3, 4. Eta helburutzat jartzen dut ehuneko 80ko independentismo aktibo bat. Espainola eta euskaldunarekin ardazten duzun edozein sujetu politiko ez du inoiz independentziari lortuko. Konfrontazioa beharrezkoa da status quoa edo gauzen egoera aldatu nahi duen edozein movimentu politikorentzat. Konfrontazioari gabe normaltasunak aurrera jarraitzen du. Ez naiz abertzalea, baina abertzaletasunetik nator. Akats bat izango litzateke partido politiko baten bitartez sujetu independentista egituratzeko nahia. Momentu honetan alde bakartasuna zer egiten du indar posizio hortara ematen gaitu. Beraz, nik ez detena ulertzen da momentu honetan negoziatzen sartzea, alde bikotasunean sartzea, ez gaude indar posizio batean. Eta alde bakartasunak albidetzen dugu indar posizio hori hartzea. Zergatik, alde bakartasunak egiten duelako zure joko zelaia marrazten duzu, zuk esaten duzu konfrontazioen nun egiten duzun, noiz egiten duzun, eta nola egiten duzun. Eta horre bentaja ematen dizu, horrek indar posizioa ematen dizu. Independentismoari fetxa, independentziari barkatu fetxa jarri behar diogu. Eta ez fetxa hemendiko 2 urtetako fetxa bat, baizik eta urte gutxi batutako fetxa bat zertarako, aktibazio lortu alizateko, eta utopiaren esparrutikan, errealitatean esparrura ekartzeko. 1, 2, 3. Independentzia zergatik? Nik uste dute galdetu beharko litzatekena, eta lortu beharko gendukena galdetzea, independentzia zergatik ez. Azkenean zergatik justifikatu behar du hobeto bizi nahi dunak. Botereko eta altuak hartu nahi dituen persona batez zergatik justifikatu behar du menpekotasun egoera bat. Orduan, nik uste dut independentzia hobeto bizitzeko eta alor guztietan hobeto bizitzeko gainera. Buelta edo galderari buelta ematen diogun momentuan nik uste dut izango dela bide honetik goazenaren seinale. Alegia zergatik ez zara independentista, ez? Hori da. Adibidez. Justifikatu ezatela besteek, Hori da. Zer eragin edo nola txertatu sozioekonomiaren gaia orain gainera bizitzen ari gean garaia hauetan, sujetu independentista berri horren eraikuntzan edo prozesu horren eraikuntzan? Bai, nik ez dituzke, ematen du, askotan independentismo hitz egiterakoan, ematen du, egitazko arrazoia dira identitarioak, identitario kultural objektiboak, identitarioa dena da, identitarioa sozioekonomiak identifikatzen dena ere identitarioa da. Baina ez dakit faktora objektiboekin identifikatzen denak dira benetazkoak, eta gero ekonomiagatik daudena dira gezuretazkoak. Nik hori ukatu egiten dut. Hori ez da horrela. Azken finean, eta gainera ez dago la diferentziarik batetik bestera. Azken finean, nik uste dut independentzia denok nahi degula, bai soldata behar nahi dunak, eta baita ere hizkuntza euskaraz bizi nahi duen horrek, hobeto bizitzeko. Beraz, biak nahi dute hobeto bizi, horregatik aukeratzen dute independentzia, bai? Eta hobeto bizitze hori batek identifikatuko du soldata behar izaterekin, besteak euskaraz hitz egin izaterekin, edo biekin, edo ez dakizerekin. Ez dagoela mailaketa bat independentziarako arrazoien artean. Eta ez daudela benetazkoa, eta azken momentuan apuntatu diran falso horiek, ez dago. Orduan, Eskozian gertatu da, Katalunian gertatu da, eta hemen gertatu beharko litzateke, eta batez ere hori auspotu beharko gunduke. Hau da, independentzia nahi dugu hobeto bizitzeko. Eta hobeto bizitze hori izan daiteke ekonomikoa eta noski. Ekonomikoa izango da batez ere demokratikoa, hau da, alduntze bat izango da. Orain daukaguna baina askoz botere gehiago izango du jendeak, eta hori argi dago, zergatik. Estatu txiki bat izango dalako, hemen Euskal Herrian tradizionalki politikan parte hartzeko eta politika kontrolatzeko ohitura gehiago daukagulako, eta askoz ere horizontalagoa izango dalako egitura guzia. Beraz, ongizatea izango da alor guzietan, bai ekonomikoan, bai identitario deitzen diogun hortan, eta denean.
Eta dena suspertu behar dira, eta dena bultzatu behar dira. Muerde los pies, ven acá, cuida con la culebra que muerde los pies. Si me muerde los pies, yo la tengo que matar. Si me muerde los pies, yo no puedo ya bailar. Eta ez hori bakarrik bezala, oroak zuk ustezu badagoela nunbait edo norbaitek azaleratua estrategia independentistarik? Estrategia independentistarik ez dago. Ez dago, eta hori ikuste dut, hasi beharko gerala hori onartzen. Adibidez, 2006 arte, zegoen estrategia independentista bat. Independentistek bazuten estrategia bat. Gutxi gora bera, gobernu espainiarra, xeri bartzan, autodeterminazio eskubidea adosteko edo negoziatzeko. Ados egon zaitezte estrategia horrekin, edo ez. Baina, zegoen. Zer gertatzen da, 2006tik aurrera eta batez ere nik uste dute Loiolako prozesua eta gero, eskema hori bertan bera hori dela, eta hasi izan beste estrategia sortzen. Hortik handator alde bakartasuna, hortik handator ideia berri asko ari dira sortzen, alde bakartasuna izan daiteke batez ere jendea nola polarizatzeko beste modu batzuk, horren txertatuko nuke gure esku daukan ideia hori, adibidez inorri ez digula baimenik eskatu da, baizik eta guk erabaki behar begula, eta hor, hasten da beste estrategia bat sortzen. Baina, oraindikan, ez dago oso egituratuta, alde bakartasunaren ideia nik uste dut jendartearen gehiengoak ez duela inundik inora ulertzen, eta horrek daukan potentzialtasuna, eta hori zer dan, ze askotan alde bakartasuna hitz egiten degunean, esaten dizu, bai, alde bakartasuna zara, zu bakarrik jutea, ez, alde bakartasuna da indar posizioa zure ganatzeko izugarrizko erramienta. Hombre, argi dago azkenean Espainiar gobernuarekin negoziatu behar degula, baina ez da berdina negoziatzea orain, indar posiziorik ez dago momentu honetan, edo 180ko independentismo aktibo batekin, eta ja alde bakartasunez estatu bat deklaratzea di joan independentismo batekin negoziatzea, diferentea da. Negoziatu beharko dugu momentu batean estatu espainiarrarekin. Aunque sea esateko, bueno, nola ingo dugu zea gure bereizketa hau modu honean egiteko. Nola autopistanak nola ingo dugu, nola ingo ditugu zea impostuak ez dakiz zer. Bai, hau da, zerbait negoziatzeko daukazunean negoziatu. negoziatu. Momentu honetan alde bakartasuna zer egiten du, indar posizio hortara ematen gaitu. Beraz, nik ez detena ulertzen da momentu honetan negoziatzen sartzea, alde bikotasunean sartzea, ez gaude indar posizio batean. Eta alde bakartasunak albidetzen dugu indar posizio hori hartzea. Zergatik, alde bakartasunak egiten dulako zure joko zelaia marrazten duzu, zuk esaten duzu konfrontazioa nun egiten duzun, noiz egiten duzun, eta nola egiten duzun. Eta horre bentaja ematen dizu, horrek indar posizioa ematen dizu. Bueno, argi dago orduan independentista zehala, baina abertzalea ez. Ez naiz abertzalea, baina abertzaletasunetik nator, bai, zer da abertzale izatean ere ustetan, ez? Abertzale izatean, nik abertzaletasuna, euskal nazionalismoa nik ulertzen dut estatua lortzeko estrategia baten moduan. Beraz, eta estrategia horren erramienta nazioa da. Nazioarekin azken finean egituratu nahi dena independentziaren sujetua da, nazioaren bitartez. Ordu nazioa marraztu dezakezu erabatera, bestera, Euskal Herrian modu askotara marraztu izan dugu, baina beti ere sujetu politiko bat egituratzeko erramienta bezala. Nazioan ere ustez ez da sujetu politikoa. Azken pina, sujetu politikoa zerk egiten gaitu. Etorkizunera begira daukagun nahi batek egiten gaitu. Baina nahi horrek, nahi kolektiboa behar du izan, eta zu sujetu horren parte izatearen kontzientzia behar duzu izan, ez? Beraz, hori da sujetu politiko bat. Nazio berez ez da sujetu politiko bat. Nazio da sujetu politikoa artikulatzeko modu bat. Izan daiteke eraginkorra, edo izan daiteke ez horren eraginkorra, ez da? Eta eraginkorra izan da. Nire ustez, nazionalismo eraginkorra da, resistentzia garaietan eraginkorra da. Hau da, sujetu politikoa edo nahi borondate kolektibo txikitzen ari denean eraginkorra izan daiteke. Zergatik jartzen dituen erreferentziak direlako objektiboak, ez? Jendeak oso segurutzat ematen dituen horiek. Kultura, hizkuntza, beste dozen, baina benetazkoa, komilarteko benetazkoa dira horiek, ez? Beraz, hori usteko balio du, baina hazteko, handitzeko ere bere topeak baditu. Eta gainera hemen Euskal Herrian nazio sentimentu diferentea gauden honetan, nazionalismoak edo nazioak albidetu dio ez desagertzea, aguantatzea, baina zabaltzea ere ekin egiten dio. Zentzu hortan, nik uste abertzaletasunak bere topeak baditula. Horregatik, nire ustez, momentu honetan ez da estrategia egokia zertarako, adibidez, 180ko independentismo bat lortzeko, bai? Eta lortze prozesu horretan, 180 gehiengori lortze bidean, hitz egin izan duzu polarizazioa. Orduan,
aldatuko balitz edo subjektu berri hori eratzerakoan, hor polarizazioak, zer esan nahi du, zel papel daukan eta nola funtzionatuko luke subjektu berri hori eratzerakoan? Bai, argi utzi nahi dut, ni abertzalea ez naiz sentitzen, ez nago estrategia abertzalearen alde, beraz, ez naiz abertzalea, baina, horrek ez du esan nahi, abertzaletasuna desagertu beharko lukeenik. Badago, jende asko abertzaletasunaren bitartez, edo nazio sentimentua lehen mailan jartzen duelako iritsiko independentismoa, eta horrek existitu behar du, eta horrek horregon behar du. Baina beste bide batzuk ireki behar dira, eta beste independista izateko beste modu batzuk ere egon behar dira, eta gainera bultzatu behar dira. Eta polarizazioaren kontuarekin, polarizazioa ondo azaltzeko konfrontazioa nik uste dut azaldu behar da. Konfrontaziorik gabe ez dago politikarik. Hemen politika azken finean zer da, etorkizuna modu diferentea ikusten duten pertsonen arteko talka gogorragoa edo ez horren gogorra, hori da azkenean politika. Beraz, guk independentistok beharko gendukena da, independentistak sortu, alik eta independentistak gehien sortu, zergatik? Jendartearen gehiengoa independentista izateko. Baina hori lortzeko nola egiten duzu? Polarizazioa behar duzu. Eta polarizazioa lortzen duzu, konfrontazioaren bitartez. Independentismoan ikusten momentu honetan, daukan erronkarik handiena da, izan ditu, batez ere abertzaletasunak emandako konfrontazio gune horiek izan ditu, zuk sujetu politikoa marrazten dezunean, eta nazioaren bitartez eginda independentismoak, azken finean, sujetu politikoaren diskurso bakoitzak muga batzuk marrazten ditu, euskara dakitenak, ez dakitenak, ez dakit, espainolak euskalduna berdin zait. Muga horiek dira azkenean konfrontazio emango dan joko zelaia, ezta? Beraz, importantea da, polarizazioa sortzeko diskurso egoki bat eukitzea, konfrontazio guneak sortzea, eta independentismoak orain urgentea daukan zerbait konfrontazio gune berriak sortu behar ditu, edo nun nahi duen konfrontazio hori egin, polarizazioa sortu, beraz, sujetu independentista onditu. Eta konfrontazio honetan, orduan, ardatz berriak subjektu berri hori eratzeko zeintzuk izango dira, edo zeintzuk izan behar dira, ze adibidez, ikusi dugu Espainian, estatuan Podemosekin gertatu dena, ez? Hau da, nola ardatz berriak sartzen saiatu dan, eta ezker eskuin hori alde batera utzi du, eta jendea edo kastaren kontzeptuak eta sartu ditu, orduan, hemen, prozesu horretan, independentzia prozesu batean, zeintzuk izan behar dute ardatz berri horiek, edo adibide pare bat buruan dauzkazunak. Hor, kontua da azkenean ardatzen kontu hori zer da, ideologia da, berez. Ideologia da, guk jendartea ulertzeko ditugun betaurreko horiek, ez? Guk ditugun aurreritzi horiek jendartea ulertzeko, azken finean hori da ideologia. Normaltzat ematen deguna, hor dagoena, hori da ideologia, ez? Eta ze betaurreko edo ze ideologia eukidegun hemen Euskal Herrian bai independentzia, sujetu independentista egituratzeko, estrategia independentista egiteko, edo beste dozen alor jorratzeko, ez? Eta beti, azken hamarkada hauetan, guk euskal jendartea zatitu dugu bi ardatzekin. Bat, espainolak euskaldunak, eta bestea ezkerra eskuina, ez? Eta beraz, ikuste genuen, Euskal Herriko jendartean, lau kuadrotxo zeudela. Lau kuadrotxo ematen zuen kasi estatikoak, ez irara mohitzen, eta egin barzan, horien arabera, zuk, azken finean, jendartea zatitzen baldin bazuera batera, egingo dituzun estrategiak ere alakoak izango dira, ez? Beraz, importante da, zu jendarteari ze begiekin, edo ze aurreritziekin, edo ze ideologiarekin begiratzen diozu zergatik, horren araberako estrategiak egingo dituzulako, ezta? Eta oraindik hor gaude, baina apurtzen ari dira. Hemen Euskal Herrian eta independentziari begira egiten diren estrategiak ere, azken finean, oraindik aurreritzi, ideologia, aurreritziak beti ditugu, mundua ulertzeko aurreritzien bitartez egiten dugu. Ze aurreritziekin ulertzen den momentu hauetan, orain arte Euskal Herrian, ez? Eta da, lau kuadro horiek. Euskaldunak, espainolak, ezkerra eskuina, ez? Eta nik uste dut, hori, azken fina sistemak erabat asimilatutako ardatzak direla, eta neurri batean horregatikan estatuskoa aldatu ezin duten estrategiak egin ditugula. Zergatikan, abiapuntua ere, abiapuntu oso sistemak, hau da, patriarkatu, kapitalismo, espainol-frantzes horrek, erabat asimilatuta zituen ardatzak ziralako. Hau da, espainola eta euskaldunarekin ardazten dezun edozein sujetu politiko, ez du inoiz independentziari lortuko. Eta ezkerra eta eskuinarekin ardatzen baldin bazu momentu hauetan ere, ez da sekula jendarte ezkertear bat, sozialismoa edo danadalakoa lortuko. Zergatik? Erabat asimilatuta delako ezin dute ja ezer artikulatu. Artikulatu dutena baino gehiago ja ezin dute artikulatu. Beraz, Podemos Espainian egiten ari dena, nik uste dut ondo dagoela. Podemos egiten ari dena da, funtzionatzen duten ardatzak plazaratzen ari dira. Hau da,
ardatz bate funtzionatzeko jendartearen gehiengoak ardatz horrekiko aurreritzi bat izan behar du. Hau da, pentsatu behar du ardatz hori ona dela, positiboa dela, eta horren araberak identifikatuko da eta sartuko da sujetu berri hortan, ezta? Sujetu hortan. Eta beraz, guk ere antzeko zerbait egin beharko duke. Horregatikan, nire ustez, independentismoaren konpetidore handiena hemen Hego Euskal Herrian Podemos da. Azken finean, terreno berdinean ari gara jolasten, edo jolastu beharko genuke. Independentismoa hendik ez da hasi jolasten terreno hortan. Podemos hasi da, eta Podemos hasi da unionismorako, azken finean, unionista baita bera, eta gainera argitarri esaten du, eta zilegia da, eta oso ondo, unionismorako jendea bere ganatzen. Podemosekoa da jende guzti hortara, independentismoak aspiratu beharko luke, jende horrek independista beharko luke izan. Orduan baina horrek esan nahi du, azkenean hegemonia inkluso berri hori, ez? Podemos eta horrelako diskurtsoek lor dezaketena estatuan, horri ere kontra hegemonia bat jarri beharko litzaiokela. Edozein kasutan, zer da hor hegemonia edo zeintzu dira hegemoniaren ondorioak edo zer egingo dugu hitz horrekin edo baliogarria da hegemonia bat sortzeko, berri bat sortzeko? Ni egia esan ja aspertuta nago hitz horrekin, eta erabili behar da, eta orduan nik nahiago eta hegemonia hitza aipatu gabe, hegemoniak ideia horrek atzen dituen baliagarritasunak edo erabiltza eta geria jartza, ze baditu eta asko gainera. Batez ere, hegemoniaren kontuak ze albidetzen du? Albidetzen du sujetu politikoak artikulatzeko beste era bat, orain arte gutxi gora bera eta beste hitz ez dakite maldito, fetitxe ezakit nola ditu, esenzialista, ez? Horren arte modu esenzialista izan dugu, hori ez da txarra. Ez da, askotan kritikata esaten zu hori esenzialista da, eta bait, zaiz da insultatzen? Ez da insultatzen. Esenzialismoa izan daiteke ona, izan daiteke txarra. Baina, onura politikoak ekartzen dizkizunean, baliagarria, bestela ez da ezer pasatzen. Azken filen politikaz ari gara, ez gara egia dugu ezurraz ari gara baliagarritasunaz hitz egiten. Beraz, hegemoniaren kontzeptuak zer egiten du, sujetu politikoak artikulatzeko era bat da. Zer egiten du horrek? Aurretikan jartzen ditugun baldintza guztiak nolabait ere aparte uzten ditu. Zeguk orain arte sujetu politikoak eratzeko eta independentista eratzeko beti aurre baldintza jartzen genituen. Zein da independentista? Nolabait Euskal Nazioarekin identifikatzen dana, edo euskara dakiena, edo ezaki zer, edo beti aurre baldintzak. Hegemoniak zer esaten digu? Asko ene simplifikatzen. Zein da independentista? Euskal Herrian estatu baten alde, eratzearen alde dagoena. Hori da independentista, ez? Eta horrek zer egiten du? Aurretiazko aurreritzi, eskema eta klasifikazio guztiak erritiek apurtzen ditu. Horrek ze onura dauka? Sujetua handitzeko ikaragarrizko potentzialtasuna daukala. Autolimitaziorik ez dago. Eta hori garrantzitsua da. Azken finean, independentismoak izan duen gaitz handienetako bat izan da automugatze da autolimitazio hori, ez? Eta prozesu honetan, orduan, subjektu berrien eraketan, eta hor alderdi politikoek, gaina eskema klasikoak krisian daudelarik, ardatz klasikoak barne, eta hor, ze paper ematen diezu alderdi politiko tradizionalei? Nik uste dut ezin dutela sujetu, ezin dutela, eta ez luketela behar, eta gainera kapaziaz ezin dutela prozesu independentista bat lideratu. Ezin dute. Eta gainera ez dira kapazak artikulatzeko sujetu independentista akats bat izango litzateke partido politiko baten bitartez sujetu independentista egituratzeko nahia. Hori izango litzateke izugarrizko akatsa. Zergatik Euskal Herrian partido politikoen arteko mugak oso zurrunak diralako. Orduan, zer paper daukate, momentu honetan ikuste dut laguntzaile papera izan beharko luketela. Eta hori asko izango litzateke, esan nahi dute, sortu behar da independentziaren aldeko movimentu herritar, transversal, aktibo, polarizatzaile bat, nire ustez partide politikoei eta Katalunian gertatu den moduan, ez erabat, baina agenda, ritmoak eta diskursoa markatu behar dizkienak. Diskurso importantea da. Zer esango dugu? Zer jungo gera Euskal Nazioarekin? Ez jungo gera Euskaldunak Espainolan kontra sujetu independentista egituratzera? Diskurso horrekin? Beste diskurso bat behar dugu. Hobeto bizi nahi dutenak, demokratak, diskurso hori txertatu behar dugu eta independentziari alde hona eman. Eta zentzu hortan, partido politikoekin marko luketena ez molestatu hori. Ez saiatu kontrolatzen movimentu herritar hori. Baizik eta utzi egiten. Eta nik uste dut, ematen dut, zailagoa dela hemen Euskal Herrian hori egitea.
Guzti hori, sartuko litzateke igual mobilizazioaren teorian edo, zuk askotan hitz egin dezun populismoaren teorian, hau da, erlazionatuta dago teoria hori botere posizio horiek lortzearekin, ez? Hau da, nola lortu populismoaren bidez helburu horiek, esplikatu pixkat. Bai, bueno, ni populismoa, baude elementu batzuk, nik ez da doktrina bat, Laclau, eta, bueno, Ramstikasi Laclau, Chantal Mouffe eta guzti hauek, oso idea interesantea dituzte, nik ez dut uste doktrina moduan hartu behar danik, ze badaude idea batzuk adibidez, igual behar bada gure ertzako balio ez dutenak, ez? Baina eske doktrina ez da ezer. Hemen filosofia politikoan eta gauzoetan doktrina moduan hartzen baldin bazu zerbait, eraginkortasuna ja bukatu zaizu, ez? Hortika batez ere sujektuen kontua, eta esentzialismoari, eta hori feminismotikan asko dator, sujetu esentzialistak ze limite dituzten konturatzea, eta bestera bateko sujetuak egituratzeko, eraginkorragoak egituratzeko erramintak ematen dizkizute. Zuk esan duzu askotan eta asko gustatu zait, subjektua da estrategien multzoa, ez? Hortik handi joa pixkat. Eta identidadea estrategiak dira, identidade guziak estrategiak dira. Hori da, eraikuntzak diren, populismoaren teoria bez gainaia, badauka betaurrek hori, zeinaren bidez, dana ikusten da eraikia bezala, eta orduan ematen dizkizu esan ez du tresnak, hain zuzen ere subjektu berri bat eratzeko, ez? Eta deseraikitzeko, eta hori importantea da. Adibidez, abertzaletasunaren kontuarekin oso agerikoa da. Abertzaletasuna ulertu izan dugu oso modu absolutuan, ez? Gu gera Euskal Naziokoak zergatik, jaiotzez, ala gera, eta puntu ez dago eztabaidatzerik, ez? Eta halako batean esatea abertzaletasun estrategia bada. Nazioa da erramienta bat, subjektu politiko bat egituratzeko. Jaizera deseraikitzen, hau da, erlatibizatzen. Eta erlatibizatzen duzu neurrian, esan nahi du, beste erramienta batzuk badaudela, beste modu batzuk egon daitezkela, eta orduan ja sartzen duzu, nire ustez oso importante den gauzat politikan, eraginkortasuna. Eraginkorra dau, ja galdera hori egin dezakezu, modu absolutuan planteatzen baldin bazu, galdera horrek ez du lekurik. Ezin duzu galdetu, eraginkorra dau, ez, hau da dagona, hau da bakarra, hau da absolutua, ez? Erlatibizatzeak ekartzen duen hori da, ja galdetzen duzu, eraginkortasunaren politikan oinarrizkoa den kontzeptu hori ja sartzen duzu, ez? Eraginkorra da, bai, oso ondo jarraitu dezagun, ez? Bilatu dezagun beste zerbait, ez? Eta hori da, egin duna, adibidez, Laclau, populismoaren teoriarekin eta bintzat hori eman digu, ez? Haue bakarrik, esan dizute, teoria Judith Butlerrek eta hauek ere ikaragarri lagundu dute hortan, batez ere, eta feminismoa bera ere, feminismoa erak esaten dunean sujetu politiko bilakatu behar gera hori esaten ari da, eraginkortasuna irabazi behar dugu. Ez da, gu ez gara emakumeak eta kitxo, eta orduan ja emakumeak zukun hartzen badezu, ez dagoela zer egiterik, bale, zu izango zera emakumea, beti gizonezkoaren menpe egongo zera, onartzen ari zera status quo guzia, ez? Ez, erlatibizatu behar da. Status quoa aldatu alizateko erlatibizatu behar dezu. Ez, hau ez da, patriarkatua, edo estatu espainiarran egotea, edo berdin zaizer, ez da betiko gauza bat modu naturala, aldatu daiteke, karo, borroka politikoaren bitartez, ez? Eta azken finean da, deialdi bat zertarako borroka egiteko, eta gauzak aldatu daitezkela jakiteko, eta hau ez dela normalidade, porque sí, zuka beste normalidade asko egokiago bat sortu dezakegula, ez? Eta hortara joan behar degula. Hori da, hauek ere erabiltzen dute acontecimiento kontzeptua, zuretzako, zein izan daiteke, edo zeintzuk izan daitezke prozesu honetan jazoraiek edo akontezimendu horiek, ez? Bai, horre... Ze beharrezkoa dira? Bai. Eta gainera gozada bat dira, akontezimentuak, ez? Horre, espero ez duzun gauza bat gertatzea, ez? Bestela zen monotono izango litzateken bizitza hau, ez? Leninek iraultza Errusiarra baino 6 hilabete lehenago, emantzun hitzaldi baten esan zuen, nik ez, baina gure seme-alabek iraultza sozialista ezagutuko dute. Eta nik 6 hilabetetara Errusiako iraultza hasi zen, ez? Politikan, eta hori da politikan ez sekula ezin dezu esan, eta gainera gu daukon ikuspegi horrekin gu geuk ere, Euskal Herrian, dena lineala izango da, eta orduan egin behar dugu dena oso modu mekanizista batean, ez? Bai, eta mekanizista batean, eta aspergarria. Horrela baldin bada, ez etxetik aterako, ez? Akontezimientoa gertatzen dira, noski. Akontezimientoa zer da, azken finean, eta politikako akontezimiento importantearen ere ustez da, de repente, eta nik uste momentu honetan eman behar den akontezimientoa, eta independentismo barruan izan behar dela, momentu honetan nahasmaz batean gaude. Gaude zarra hilda, berria ez dago indik sortu, badaudela pixka bate marrazki batzuk, hortan ari gera gu, ez? Eta beste jende asko, ez? Baina saiatzen behintzat, ez? Eta daude pieza guziak apurtuta, beste pieza berri batzuk sartu dira eta denan nahastuta. Eta de repente akontezimentaz izango litzateke,
pues etortzea norbait, etortzea persona batzuk eta errelato bat proposatzea, eta repente pieza guztiak enkajatzen dira, ez? Eta horrez ahalbidetzen du, izugarrizko potentzialtasuna, izugarrizko indarra, ez? Kristalizazioaren antzekoa izango izateke ere? Bai. Zenbait kasutan? Eta bai. Bintzat, txak txiki horiek? Edo zuke, derrepente da ez dezu ikusten duzu kaos bat izugarria, eta hori da, norbaiten esplikazioarekin dena orden berri bat ikusten duzu, ez? Eta hori izango litzateke akontezimentua. Eta hori da nik uste dut, independentismoak behar du horrelako akontezimentua, horrelako kosmobizio berri baten esplikazioa. Hor beti jartzen dut, adibidea, hor, barkatu, teoria geozentrikotikan, teoria heliozentrikora pasatu zanean, hor zentzan, horrentzen zait, izena etorriko, hori da. Kopernikok egin zuena, ez? Kopernikok azken finean, bera zientifikoa zen, hartzen zituen imagen, begiratzen zuen zerura, eta esplikazioa zen lurra zentroan zegoela eta astro guztia mugitzen zirala, baina berak ikusten zuen zerura egiten zituen observazioetan, ez da posible. Eta hor marko orokorra, zeon marko orokorrarekin, ez zan posible aurrera egitea, zientziak ezin zuen aurrera egin. Halako batean, 180 graduko buelta eman da, beste relato bat eman da, pieza guztiak enkajatu egiten dute, ez? Independentismoan antzeko zerbait egin beharko genduke. Momentu honetan, behar dugu relato berri bat, hori izango litzateke akontezimentoa, pieza horiek enkajatzen dituena, ezta? Eta, gainera, ahalbidetuko liguke izugarrizko potentzialtasuna, izugarrizko indarra, izugarrizko, behar dugun hori, ez? Orduan, beste gonbidatu guztiei galdetzen ari diran bezala, porra moduko bat edo iteko asmoarekin, independentzia noizko, edo estatua Euskal Herrian noizko? Bai. Data, zehatza. Bai, a ber. Dira, ni optimista naiz, gauzak ondo ginez gero, nik uste dut 3 urtetan hemen estatu bat izan dezakegula. Baina, izango naiz pesimista, eta orduan esango dut 4 urte barru. 2015, 2019. Hori da nik pentsatzen dudana. 2019erako hemen Euskal Herrian estatu bat izango du. Oso ondo, hemen apuntatua geratzen da, zerrendan sartuko dugu, eta mi esker, apuntatzearen, dana jandezu oso ondo, eta... Txin-txin. Txin-txin, paregabea, estatuaren alde. Izango naiz pesimista, eta orduan esango dut 4 urte barru. 2015, 2019. Hori da nik pentsatzen dudana. 2019erako hemen Euskal Herrian estatu bat izango du.